Kaixo launak, hemen txe, Denver, Coloradotik, gaurkoan santutegi bat ezagutzen emanen izueke, Mother Cabriniri dedikatutakoa. Berez, italiko erlijioso bat izan duzen, halako irrika misolari ikaragarri aukizuna, baino osasun txarra. Eta aita santuk, Pietuk, eskatu zion favorez estatu batuta etortzeko, batez ere hemengo inmigrante italiarra eta launtzeko eta estilo hortan. Eta sekuleko lanak izitu, Nova Yorken eta baita ere hemen Denverren eta hemen txe santuario badauke. Bera italiarra izaki, baino gero estatu batutako nazionalidad lortu zunda, horregatik konsideratzen da estatu batutako aurreneko santa bezala. Eta bere santuarioa pixkat ikusteko, lan handikin zituen, behartsuekin, gaixoekin, immigranteekin, eta gaurkoan hemen pixkat berak egindakoaren zeo zer ikusteko aukera emanen izueke. Francesca Saveria zuen izena, gure santuan oso devotua eta bere izena zeraman gainera. Eta hauxe dugu santuarioa barrutik ikusita. Hain zuzen ere, hementxe Elize, ikus daiteke Jesusen bihotza. Bere irudi bat dintzat hor aldareatzean, mundu gainen, eta hauxe da, oso santuario modernoa, esan genezake sentziloa, ez duela gauza handiegirik, geina egurrezkoa, bidiratxo batzuk, eta holako gauzak. Eta hemen ondoan, beste kapila moduko bat badago, eta bidireratan Santa Frantziskaren bizitzaren diaporama bat bezala agertzen zaigu, bere bizitzako pasarte ezberdinak agertzen direlarik bertan. Bere esan genezake bokazioa eta santuk egindako eskaria eta azkenik bere lanak eta bere heriotza. Coloradoko zonalde hau oso lehorra zen, etzen bat ere urik bertan. Eta Santa Frantziska Xabierak halako jangoikoari eskatu zion eta ukitu eta halak iturburu bat arkitu zuen. Gaur egun beste zenbait santuariotan gertatzen den bezala, jendea etortzen da, garbitzera eta urontatik edatera. Santuarioan bada gurutzbide bat ere, hola eskailerak igoz, Jesusen bihotzaren irudiraino daramatenak. Hementxe, ura edateko makina bat. Eta 14 estazioak, egonaldiak, bata bestearen atzetik. Eta hauxe da, Jesusen bihotzaren irudia. Bertatik bista ederrak daude, Denver hiria eta dena ikustera aiatzean bertatik. Eta badaude, ituntzarreko zenbait pasarte inguruan, eta hementxe, Jesusen bihotza, azpin kapiletxo bat ere badau, Mother Cabriniren eta santuarioa ere ehark ikusten da bertatik. Hauxe da santuarioa eta atzean Denver hiria. Eta hauxe da Mother Cabriniren santuarioa. Oain arroka gorriak Red Rocks ikustera goaz. Take this badge off
dark to see.